Gaurkoan, hezkuntza komunitateko kide ezberdinak bildu gara hemen. Euskal Herria Bildutik, hezkuntzaren merkantilizazio eta zentralizazioa besterik ez dakarren Lonceren gainean egiten dugun irakurketa eta horren aurrean herri gisa eman beharreko erantzuna zuekin partitzeko. Lege berri honek gurean izango duen eragina aztertzeko, ezinbestean erreparatu behar diogu egun gure herriak hezkuntza eremuan pairatzen duen egoerari. Euskal Herriak, egun, ez du hezkuntza sistema propiorik, eta urteak, mendeak, daramatza frantziar zein espainiar inposizioak pairatzen. Gure herriaren erabateko asimilazioa helburu dutenak. Herri gisa dagozkigun hezkuntza eskubideen ukazio horri, Estatu Espainiarrak bizi duen egiturazko krisi ekonomiko, politiko eta sozial larria gehitzen zaizkio. Egoera horren aurrean, Espainiar Estatuak bere buruaren berrantolaketari ekin dio. Eta horretarako, batetik sektore publikoaren desmantelazio eta privatizazioari ekin dio. Eta bestetik, oldarraldi identitario espainolistari heldu eta estatuaren berzentralizazio prozesu batean murgildu da. Testu inguru horretan eta hildo beretik, PP-ren gobernua inposizio berri batekin datorkigu. Lonce. Euren esanetan, hezkuntzaren kalitatea hobetzera datorrena. Baina lege horren helburua oso bestelakoa da. Estatu eredu neoliberala eta identitate espainola ezartzeko tresna bilakatzea hezkuntza. Eta lege horrek Euskal Herriaren eta Euskal Herritarron hezkuntza eskubideen urraketa ekarriko du. Herritarron eskubidei dagokionez, hezkuntza merkatuaren beharretara makurtzen du, eta horretarako aukera berdintasuna errotik moztu, elitizazioa bultzatu, ikasleak txikitatik zailkatuko ditu, kanpotik ebaluatuko diren errebalidak berrezarriko ditu, hezkuntza komunitatearen parte hartzea eta ezigunen autonomia ezabatzen ditu, eta sexu bereizkeria dirun publikoz lagunduko du. Eta Euskal Herriaren eskubidei dagokionez, hezkuntzaren zentralizazioa eta herrien asimilazioa bilatzen du. Horretarako, eskolak euskal kurrikulumaren gaineko erabateko kontrola berreskuratu du. Euskara hirugarren mailako hizkuntza batean bilakatzen du. Euskaldunon asimilazio eta adoktrinamendua helburu ditu. Eta gure herrian hezkuntza sistema propioa eraiki eta garatzeko erabateko ezintasuna ekarriko du. Azken urteetan izan dugun eraso bortitzenaren aurrean gaude. Hezkuntza frankistaren berrezartzea suposatuko duena. Horren aurrean indarrak bildu eta herri moduan erantzun behar dugu. Guraso, ikasle, irakasle eta oro har herritarrok. Geure hezkuntza sistema propio eraikitzeko, Orube izango den hezkuntza lege integral propioa bultzatzeko konpromisoa hartzen du EH Bilduk. Ez da ordea erantzun edo aldarrikapen soilean geratzeko unea. Euskal Herriak aurrera egingo badu gure beharretan oinarritutako erabakiak hartu eta martxan jartzea ezinbestekoa dugu, alegia. Egunez egun burujabetza eskuratzea, baita hezkuntzaren eremuan ere. Euskal Herritarrok erabaki behar dugu zer nolako hezkuntza eredua nahi dugun, inolako kanpo injerentzia edo baldintzapenik gabe. Horretarako ezinbestekoa dugu euskal hezkuntza sistema propioa eta burujabea. Euskal Herri osoa barne hartuko duena, euskal kurrikuluma garatuko duena, Euskal Herritik Euskal Herrirako egina, ikasle euskaldun eleanitzak eziko dituena, parte hartzailea eta demokratikoa izango dena, ezkidetzan eziz jendarte parekidea eraikiko duena, inklusioan oinarrituko dena. Necesitamos nuestro sistema educativo propio y soberano, que englobe a toda Euskal Herria, que desarrolle el currículum vasco, hecho desde y para Euskal Herria, que consiga alumnos y alumnas euskaldunes plurilingües, que sea participativo y democrático, que construya una sociedad paritaria mediante una educación en igualdad y que se base en la inclusión. Bada garaia, erregisa imposizioak eta sasi irtenbideak gainditu eta euskal hezkuntza sistema propioa eraikitzeari ekiteko. Herriz herri, ikastetxez ikastetxe, fakultatez fakultate, geurea dena eskuratzeko unea heldu zaigu. Hezkuntzatik ere euskal bidea ginez,
burujabetza eskuratzeko unea. Bide horretan, txalotzekoa da Euskal Herriko hezkuntza eragile ezberdinek lortutako adostasun zabala eta LOMCEri aurre eginez hezkuntza sistema propioa eraikitzeko hartutako konpromisoa. Zatiketak gainditu eta herri gisa gure bidea egiteko determinazioa osoa du EH Bilduk ere. Kanpo injerentziarik gabe guk geuk erabaki eta eraiki dezagun nahi eta behar dugun hezkuntza eredua. Bide horretan, ezinbestekoa dugu hezkuntza eragileek erakutsitako adostasunerako gaitasunari heldu, indarrak batu, eta eragile sozial, sindikal eta politikoen artean urratsak ematea. Eta horretan jarriko ditugu geure indar eta aleginak ere. Hezkuntza eragileek erakutsitako konpromisoaren bide beretik, instituzioi ere hezkuntza sistema propioaren eraikuntzan urratsak ematea dagokie. Zentzu horretan, LOMCEri aurre egin eta Euskal Herrian geure hezkuntza eraikitzeko orube izango den hezkuntza lege integral propioa bultzatzeko konpromisoa hartzen du EH Bilduk. Denon artean ibili beharko dugu hezkuntza sistema propioa eskuratzen eramango gaituen bidean, nork bere eremuan, horren eraikuntzarako urratsak emanez. Siguiendo la vía de compromiso que han mostrado los agentes educativos, también a las instituciones les corresponde avanzar hacia la construcción de nuestro propio sistema educativo. En ese sentido, EH Bildu se compromete a impulsar una ley de educación integral y propia que marque el terreno para construir la educación en Euskal Herria. El camino que nos llevará a conseguir nuestro propio sistema educativo debemos hacerlo entre todas, entre todos, dando pasos en su construcción con un mismo fin, cada cual desde el espacio en que se mueve. Larunbat honetan dugu, lehenengo mugarria Bilbon. Hezkuntza eragileek antolaturiko nazio manifestaldiarekin bat egin eta Bilboko kaleak betetzera deitzen ditugu Euskal Herritarrak. Baina larunbatean ez da ezer bukatzen. Astelenetik aurrera, herritarren aldarrikapena konpromiso zehatzera eramateko lanari ekin behar diogu. Euskal Herriak nahi duelako, behar duelako, eta izateko eskubidea duelako, denon artean, herri gisa, goazen hezkuntza sistema propioa eraikitzera.